Izarrak itxasoan, eta zuek, Sara eta Izar, etxean nahi zaitiztugu! Aupa zuek! Epoi, taipari, epoi, tuki, tuki, epoi, tuki, tuki, taipari, epoi, tuki, tuki, epoi, tuki, tuki, ¡hali nago! Epoi, taipari, eskatu ditugula plataformatik, batetik Sara eta Izar elkarrekin egotea, eta lortu dugu. Irakurtzen ikasteko saiatua izan beharra dagoela, eta nire alabak oso gertutik bizi izan du Izar eta Sararen kasua, eta gaur azken berriak azaltzen saiatu naizenean, ez dalako erresa, berak hauxe esan dit. Ikusten ama, saiatzen zaretenean lortzen dezute. Ekarri beraz, Sara eta Izar etxera lehen bailen. Nik uste mundu honetan, mundua nola dagoen ikusita, nik usten dut, benetan usten dut, umeek esaten dituztela gauza zentzuzkoenak. Eta beraz, beraien esanak, eta kasu honetan bere esanak betetzen saiatuko gera. Besterik gabe, Sara eta Izar etxeratu arte, aurrera, lanera, Izarrekin Sara etxera! Sorry.